Asko ikusi nuen betaurrekoekin, buruan txapela eta gabardinarekin, bide luzea eta bigotearekin, izketan egon nintzen atzo berarekin. Surfiraka esplizarnik ondo pasatzea, zirei beti surfirakastea, Geratuak primeran hartzea, ondo mantentzea, izatea, hortzak zuri berri, pertsonei lagunei jarri, aparatuarekin hartuko den neurri, zetzeko nizgana etorri. Txikitatik nik naiten irakaslea izan, umekin egotea niren dena eman. Euskara eta plastika nik laugarren mailan, ikaslea prestatu geroko bizitzan. Nik txikitatik naiten abeslaria izan, amaitzen horren esperantzan. Gitarra jotzea da hobeto handitan, pianoa jartzen nau askotan irrikan. Handira nahiko nuke sukaldaria izan, nire aita bezala sukaldarien lan. Eta orain badaukat horren esperantza, alginen bezala nahi nuke bizitzan. Nire gustatzen zait okinaren lana, handitan izango dut hortarako plana. Nire gustukoa izatea fama, oso polita da nire gustukoena. Egin batean Loiola, erromeria zan, hantxe ikusi nuen, neskatxa bat plazan. Txoria baino ere, harinago dantzan, uraxe bai polita, bai politik bazan. Uraxe bai polita, bai politik bazan. Edari zaitzailea, lanbide ona da, familia zaintzaileak, aita eta osaba. Jende asko etortzen da, askotan dendara, hizkuntza asko erabili, frantsesa eta euskara, hizkuntza asko erabili, frantsesa eta euskara. Nire lanbidea da, diseinatzailea, askotan gustatzen zait, arropa egitea. Eta margotzen hasi, arropa hobea, nire lanbidea da, oso dotoi. Nire lanbidea da, oso dotoia. Nire erdea nahi nuke, zazpik jolaztea. Partidoa irabazi, hau nire sortea. Michael Jordan bezala, nahi nuke jatea, beti importantena, ondo pasatzea. Beti importantena, ondo pasatzea. Maikura gilea, izan nagoen dute, azkazadak margotzen, tengo que jotake. Horrela oso ospetsu, bihurtu arte, lanbide hori lortzeko, ikasten bihurte. Lanbide hori lortzeko, ikasten bihurte. Oso begiko lana, beti nahi nuen. Ni beti egongo nintzen, lanean ikasten.
Mundu eskotako biak, labean egitez, kastela dekoratzen, eta gero saltzen. Kastela dekoratzen, eta gero saltzen. Beti izan nahi nuen, ila mantxailean. Asko gustatzen zaigu, bidean mozea. Eta ugari, baita kizkutzea, burua ere jarri, nire lanbidea. Burua ere jarri, nire lanbidea. Nire lanbidea da, makillatzailea. Pelikuletan lanan, argian datzea. Neri asko gustatzen zait, irria sortzea, eta beldurra ere, denek sentitzea. Baita beldurra ere, denek sentitzea. Nik arkeologoan, izan nahiko nuke. Fosilak aurkitzeko, nik beti gotake. Lurrazpitik ezurrak hartuko nituzke, eta ikertu ondoren orduan baineke. Eta ikertu ondoren orduan baineke. Polita zara, polita guztiza, futbolari eta partiduetan orduari zuen txipatzaio entrenatzaileari ondo pasatu eta izan futbolari nik handitan nahi nuke izan aktorea. Tapatu morea, pelikulak egiteko, jatzi dotorea. Gero giroia, buruz ikastea. Adineko pertsona, zaintzeko beharra. Geriatria ikasteko, klasea auxiliarra, aitona eta amonari, laguntza azkarra. Emango dizkiegu, maitasun txandara, txikitatik nahi nuen, zirujaua izan. Gaixo gauden pertsonek osasuna eman, asko
ikasi ondoren, horretan egin da. Izaneko esperantza. Txikiratiko goa, eskura izateko, unan bezalak, batzeko, zoak, ikarabatzeko, taroak eta garrak, etxezatzeko, kotxerik zaitzaile, ikatuko goa, txekirantik izan da, zein izango gara, abide guztietatik divertida biena. Zein izango gara, abide guztietatik divertida biena. Kolorez reitu dani gure iria, bina zerra, berdea zelea, agian marko daria.